Imaginatu dezagun beste mundu bat, beste gizarte bat ezagutzen duguna baino hobea. Eskura ezina izan arren, desiratzeko modukoa iruditzen zaiguna. Eta pentsa dezagun nolakoa litzatekeen gizarte horretako egitura bakoitza. Irudimen ariketa horren emaitza da utopia. Baina berez zer da? Utopia hasteko hitz joko bata, Tomas Moro pentsalariak asmatua. Topiak leku esan nahi du, eta aurrizkia berriz grezierazko bi aurrizkiren antzera oskatzen da. Euk, on esan nahi du, eta ouk ez. Hala, Morok leku onaren eta ez lekuaren arteko zerbait asmatu zuen, ez leku on bat. Bi hitzetan, utopia da existitzen ez den eta existitu ezin den gizarte desiragarri bat. Hori imaginatzen duen egileak gizarte ideal bat eskribatzen du normalean ezagutzen duen gizarteari eginiko kritikatik abiatuta. Utopia ez lekua den neurri berean da ez denbora. Ez da etorkizuna, ez iragana, ez orainaldia. Kokatu ohi dira leku denbora batzuetan ordea. Normalean ezagutzen dugun gizartetik aparte, harresi batek, itsasoak edo espazio denborak bereizita. Alegia kokatu daitezke mundu paraleloetan, baita eguzki sistematik kanpoko planetetan ere. Era berean, mundu desiragarri bati buruz hitz egitean, ez gara ari mundu magiko batez. Gizarte utopikoaren baliabideak urriak dira, gure gizartearenak bezalaxe. Eta irudimen kritikoaren bitartez, hoiek hobeto antolatzeak egiten du hura desiragarri. Utopia modernoa. Utopia hitza Tomas Morok asmatu zuela esan dugu, 1516 urtean argitaratu zuen izen bereko eleberria, eta orduzkeroztik askok irudikatu zituzten utopiak hura eredu hartuta. Tomaso Campanellak, James Harringtonek, Francis Baconek eta beste hainbatek osatzen dute Mororekin batera utopiaren eskola klasikoa. Modernitate hasi berrian idatzi zuen Morok utopia, arrazoiaren, progresoaren, gizon zuriaren garai loriatsuan. Garai hartan, utopiez aritzen ziren autore guztiak gizonezkoak ziren. Historiaren errebisio feminista egitearekin batera ordea, utopiaren historia ere berrikusi da, eta gaur egun Christine de Pisanen Damen hiria hartu ohi da lehenengo utopiatzat. 1905 idatzi zuen Morok baino mende bat lehenago. Utopia modernoak beren garaiaren zordun dira. Gizarte perfektuaren ideia ageri da haietan, aurrera bidean duten fedea tarteko. Utopia unibertsalizatzaileak pentsatzen zituzten, gizaki guztientzat desiragarriak balira bezala. Kontuan hartu gabe bakoitzaren jatorria, klasea eta generoa besteak beste. Literaturan ohikoa izaten da gure munduaren antzekoan bizi den pertsonaia batek mundu utopikora bidaiatzea, eta orduan ematea utopiaren berri pertsonaiaren aitzakian. Utopia modernoetan dena den pertsonaia nagusia baino gehiago, utopia bera bihurtzen da historiaren protagonista. Dena da aitzakia mundu utopiko ustez perfektuaren berri emateko. Utopia kritikoa. Utopia kritikoa kontzeptua Tom Moylanek sortu zuen. 1970ko hamarkadako literatura lan batzuk aztertuz, ondorioztatu zuen bazirela utopia batzuk, utopiko izateari utzi gabe, utopia modernoari kritika egiten ziotenak. Hau da, mundu desiragarri bat deskribatzen zutenak, mundu horrek perfektua eta gaitzik gabea izan behar zuenik uste izan gabe. Utopia kritikoetan ordea existitzen dira indarkeria, gaizkia, porrota eta tristura. Utopia modernoetan bezala, utopia kritikoetan ere pertsonaia nagusiaren bidaia baten bidez ematen da mundu utopikoaren berri. Baina utopia kritikoen helburua ez da izaten utopiaren ontasunak laudatzea, baizik eta bi munduak eztabaidan jartzea. Gurearen antza duena eta utopiari dagokiona biak irakurtzea kritikoki. Horrek erakusten du gizarte utopikoa ez dela guztiz desiragarria, eta utopian ere dena ez dela perfektua. Dilemak. Utopien atzean dagoen galdera nagusia zera da. Zer da gizarte desiragarri bat guretzat? Asko pentsatu gabe erantzun daiteke. Zoriontsu izan nahi dugu, aske, ondo bizi, maitatuak izan, baina utopiaren bereizgarria da galdera horri kritikoki erantzutea. Esate baterako, utopiaren oinarrian dagoen dilema klasiko bata gizakiaren ontasuna berezkoa edo eraikia ote den. Gizakia berez ona bada, orduan utopikoa izango da ahalik eta erakunde eta antolaketa gutxien dituen gizartea, gizakiaren berezko ontasuna libre uzten duena. B. Aldiz, gizakia berez gaiztoa bada, orduan utopikoa izango da gizartea erakundeen bidez disiplinatzea.
Dena dela dilema asko daude utopiaren barnean, gizakiaren ontasuna edo gaiztotasuna baino gehiago, geure buruari galdetzera eramaten gaituztenak, nolako gizakia eta nolako gizartea desiratzen dugun. Adibidez, nolakoak dira utopian gobernua, politika, familia, eskola, kuadrilla, kartzela, nor da eskubide guztiak dituen hiritarra utopian? Ze hizkuntza izango dira ofizial? Migraziorik izango da? Pasaporterik existituko da? Giza eskubiderik? Klase sozialik? Zein dira gizarte horren mugak? Non hasten eta amaitzen da utopiaren lurraldea? Galdera bikoitz batean laburbil daiteke oinarrizko dilema. Zer da desiragarria utopian eta zergatik? Distopia. Azken urteetan, utopia hitz egitean maiz beste hitz bat agertu ohi da aldamenean, distopia. Eta distopia da existitzen ez den gizarte ez desiragarri bat. Ezagutzen duguna baino okerragoa. Askotan, gizarte horren kritika eta ohartarazpen moduan funtzionatzen du. Kontuz, bide honetatik jarraituzkero, begira nora iritz zaitezkeen. Horrek zer esan nahi du utopia eta distopia elkarren kontrakoak direla? Bai eta ez. Zuzenagoa da dena den utopia eta distopia lerro beraren bi muturretan kokatzea. Jakinik, tartean grisen eskala bat dagoela. Izan ere esaten denean utopia ez dela guztiz desiragarria, esan nahi da ez dela perfektua. Utopian elementu distopikoak egon daitezke eta alderantziz elementu utopikoak distopietan. Gainera, testuinguruaren arabera, gizarte berbera utopikoagoa edo distopikoagoa egin dakiguke. Gaurkotasuna. Literaturan, zineman, bideojokoetan, boladan daude distopiari eta apokalipsiari buruzko gaiak. Distopia kritikoki pentsatu duten autore batzuen ustez, errepresentazioiek ugaritu izanak eta bereziki hoietako askok ikuspuntu kritikorik ez izateak berretsi baizik ez du egiten gaur egungo estatukoa, irudikatzen duten pesimismoa kontserbadorea delakoan. Horren ifrentzu gisara akaso, utopiaren gaiari ere heldu izan diote hainbatek azken urteetan, bereziki feminismoan eta politikan, utopia hitza esloganetara eramanez, bizitza hobe baterako eraldaketak bultzatzeko asmoz. Utopien gaian sakontzeko, interesgarriak dira jakinek 2018an antolatu zituen jardunaldiak, zeinetan utopiaren gaiari heldu baitzioten. Eta literaturan ere bai, adibidez, existitzen diren esperientzietatik abiatuta mundu utopikoak irudikatu zituzten zenbait idazlek, zirriborroak eta gero proiektuan, eta horren emaitza euskal utopia kritiko garaikideen bilduma bat izan zen. Hortaz, utopiak galderak eginarazten dizkigu desiratzen dugun mundu horri buruz. Irudimen kritiko erantzuteko galdera da, eta zuk, nolako utopia irudikatzen duzu? Nolakoak izango dira utopian lanak, denbora librea, eskolak, boterea, basoak, etxeak, familiak, herriak, generoak, maitasun harremanak?